Bi aste barru kongresu berezia eginda, Alderdi Sozialistak idazkari nagusi berria izango du, Idoia Mendia, eta berak eratuko du zuzendaritza berria. Laburragoa izatea eta beti lan finko batekin bakoitzak, ez? Zen ikuste dut gero kontuak eskatzeko, errezagoa da. Kontuak eskatzea, zuk lan zehatz bat badaukazu. Kideen profila hartuko du kontuan izendapenak egiteko eta ez lurralde irizpidea. Edonola ere Gipuzkoako militanteen erdiek baino gehiagok babestu dute bere hautagaitza eta Donostian ekin dio kanpainari alderdikidei bere proiektuaren berri emateko. Eskatzen dana da gardentasuna eta parte hartzea, ez? Eta zentzu horretan guk nahi dugu erreferentzi politiko bat izatea guztientzat. Pedro Sánchezek abiatutako bidean kokatu du bere egitasmoa. Idoia Mendiak Iñaki Arriola Gipuzkoako idazkari eta hautagaiarekin egin du agerraldia eta Donostialdeko alkate, zinegotzi, batzarkide eta militanteak 100 gora pertsona batu ditu lehenengo ekitaldi horretan. Idoia Mendiak hautaketa prozesuaren izaera demokratikoa azpimarratu du eta irailaren 16ko bozketan parte hartzeko deia egin die militante guztiei.